Menderdia betetzen da gaur, etak Carrero Blanco hil zuela, etak bere gain hartu zuen hilketa Bordele aldean, antxe izan zen Daniel Velez argazkilaria, bere lekukotasuna berehala. Kolpe berria Beskoitzeko ikastolaren kontra, Herriko Etxeak alokatzen zizkion lujak kenduko dizkio ekainean, egoera mintzen ari da. Baionako ospitalian ere ez da giro, langileak kesun, zuzendaritzak urte ondarreko primak langile guzieri murriztu baitizkie, arduraduneri bakarrik emendatzeko. Eta Maider Senpertarra diska berria lantzen ari da, bideoklipa atera du emankizunaren ondarrean, osoki preziatzeko parada izanen dugu. Arratsaldeon Lapurdiko hiriburutik, horiek oro eta gehiago gaurko programan, ongi etorri deneri. Beskoitzen ikastolak kolpe gogorra jaso du aste honetan. Herriko Etxeak erabaki du, orain arte baliatzen zituzten lurrak ez dizkiotela gehiago alokatuko ekainetik goiti. Ikastolako gurasoekin komunikazioa zaila dela argudiatu du Fabien Aiensa auzapezak. Ikastolako lehendakari izandakoak gibelean zituela. Eta erekitze baimen aldatzen ez duten bitartean, besterik ez dutela aurre ikusten berretsi du. Tentsio handiko kontseiluan, bozketa sekretu bidez egin dute. 14 hautetsi alokatzeko kontratua bukatzearen alde agertu dira, eta 4 kontra. Anmagi Jokuk dimisioa emandu segituan. Eta gurasoak etxiturik. Gure ikastola hil nahi dutela. Hala, gauntan izenpetu dutena da gure ikastolaren ehorzketak. Hala, ez da beste hitzik, egin dutena da lur kontratuaren alokairua bertan bera ustea, beraz zer nahi du ustailan gure ikastola etxi beharko dugula, haien hitzak ziren. Haien adosmenarekin izan gira 2 urtez lan egiten, eta gaur, hola, 2 minutez, ertan dute, fini, kastolarekin, fini, eta geroari, ikusiko dute haiek, 6 hilabete baituzte, metrofa bat da, aurretaz ari gira, Euskarari buruz ari gira. Nun ikusi duzue, Herriko Etxe batek, ez estatzen, kanporatzen aurrak, ikastola, eskola bat, etxi dute, gaur. Non ikusten da hori? Zerbait atxaman beharko du. Orain eta laster, orain EPA eman daukute azkenean. Orain 6 hilabete baditugu zerbait atxamaiteko. Erreakzio soka luzea ekarlezake erabakiak, asteko sehaskaren partetik. Ez ginen bat ere espero, hori gure eszenario txarrenetan ere, pentsa ezina zen, Herriko Etxeak erabakitzea ikastolak kanporatzea lur hortatik. Eta mediaziorako bideek ere zailak dirudite. Haien sauzapeza kontseiluan azaldu baitu, ez duela zertan bildu Etxegarai elkargoko lehendakariarekin. Horai, inoiz baino presa gehiago dugu irtenbide bat atxemateko. Badakigu ez dela lur hortan atxemataleko irtenbiderik, beraz beste pista batzu atxeman behar ditugu. Badakigu ere, eta hor Herriko Etxeak atzo argi utzi du, bere helburua ez da urbanismoa respetatzea, bere helburua da ikastola kanporatzea herritik, eta guk hori ez dugu onartuko, eta lan eginen dugu ondoko egun, aste eta hilabeteetan konponbide bat atxemateko. Gaur egun dakigun gauza bakarra da helduen txartzean ikastola bat izanen da Beskoitzen, eta hartuko ditugu behar diren neurri guziak hori sigurtatzeko ondoko hilabeteetan. Berrogeita 10 urte asteazken untan, etak Luis Carrero Blanco, Francoren lehen ministroa hil zuela Madrilen, atentatua nork egin ote zuen denen galdera izan zen, egun batzuen buruan prentsaintzineko klandestinoa izan zen Bordele aldean, eta antxe izan zen Daniel Velez, Donibane Luizuneko argazkilari historikoa. On nous a amenés par petits groupes, donc par voiture. C'est un coup médiatique assez important parce que là vraiment ils ont eu... Atentatuaren ondotik kolpe mediatiko arrakastatsua dio, itzordua Bordeleko tren geltokiaren aparkalekuan eman zieten, taldeka bertzetoki batera ateraman zituzten, begiak estalirik, BBC, Alemaniako telebista, ingles bat, 7-8 ziren, etak atentatua bere gain hartu zuen agiriunen bidez. Jenten lasterkatzaile krudela, bera die igorri, plala.
Einaute Txamendi Basen Nafarroako kantariak kantu hau asmatu zuen. 50 urte asteazken untan etak Luis Carrero Blanco hil zuela, bere gidariak eta bizkarzainak ere bizia galdu zuten atentatuan. Iparraldea oso tikia dela. Patxi Noblia, Lapurtar euskaltzalearen eriotza, kasik 80 urteetan eritasunak eremana, enbata mugimenduan ibilia, zuzenbidea eta merkataritza ikasi eta zokoa enpresaren sortzailea izan zen, eta herrikoa ekonomia sustatzeko egiturarena ere, Patxi Nobliaren eriotza dela eta egun hauetan erreakzio soka luzea ekonomia munduan, eta baita ere Jean-René Etxegarai edo Arnaldo Otegi, abertzale zintzo zen Patxi Noblia. Eusko Alderdi Jeltzaleak Ipar Euskal Herrian sortu duen 7. taldearen aurkezpenaren karietarat minuta bateko isiltasuna izan da ere miarritzen. Pena handi bat, Ipar Euskadik bere eraikitzaile handi bat galdu baitu. Herri eraikitzaile bat, lantegi uru bat, biztan da lantegi sortzaile, garatzaile bat, ekonomia munduko gizon bat, baina ere ikastoretako buraso, lehen burasoetariko bat, alderdikide bat zuen laguntzaile bat ere, zinez modelo bat, inspirazio iturri ikaragarri bat, galdu duguna, beraz, omendu nahi dugu. Gaurko ekonomia eta gaurko mundua Patxi Noblia euskaltzale sutsua, berria egunkaria sortu zelarik, lehen administrazio kontseiluko kidea izan zen ere. Ez adiorik. Ez da pentsatu behar, badela milagro bat bakarrik soluzio batekin. Ez utazi nahi lurerik. Bidanden lasaia, Maider Zigarroan, senpereko kantariaren proiektu berria, haizean ilusoinu eta guraso bezalako taldeetan ibilia, orain bakarlari moduan eta kantuzalean laguntza behar duela, diru bilketa egiten ari da, Kiskiz Bank gunean eta bere sare sozialetan ere, haupazu Maider, eametsak betetzen dituzun, musika zale guzien gozamenaren zatere. Jaun Andereak egon ongi eta biar arte. Nire barderantz begiratzea haizeak aztandu ditazala agian gaur arte ez bezala. Oh